Giro berezia somatzen da Bilboko kaleetan, derbi eguna da eta hamarnaka izango dira egunean zehar, eta goiz-goizetik Donostira bidean aterako diren autobusak, haietako birekin, peña birekin, pasako dugu gaurkoan goitzea Euskal Lions eta zazpiak bat. Ezagutu nahi dituzue, hemen txe. Euskal Lions eta zazpiak bat, autobus bat bete duzu ez, zenbat pertsona zoazte bertan? Berroita amabost. Urte bat daukago eta gure lehen bidaia da ara Donostira, así que espero dugu bai, dana ondo joatea. Ederki gogoratuko duzu orduan bidaia hau, eh? Bai, noski, bai. Ikusten duzu, kolore zuri gorriak autobusa hartu du eta Athletic zale ugari doaz Donostira bidean. Esaterako zuek, estreineko Donostira edo? Ez. Goiz-goizo azte, goizeko hamaikak dira oraindik ere, ea indartzu egiazten ezareten. Zagero ikusten dugu zenbaitetan jendea goibeldu egiten dela partidu altzen denerako, eta ez ezaguna astu zein den gaurko gertakari nagusiena. Ez, bokata batzuk ditugu, eta hori jango ditugu, eta ostean partiduan animatu. Urteko egunik bereziena, ez, Athletic zale bezala. Ni nahiago dut Madriden kontrako partida, baina bueno, Donostin nahiago dute hau, partida hau. Autobusatu neazen ari zarete, ez? Bai. Garrantzitsua da, nabaritu badia, nondik gatozen, ez da? Bai, nianik ez nahi zuzkala jauzeko, eh? Giputxeko zondo, baina Donosti harga zapur bete, bueno, eurekuba zapur bete hori. Afizioak bakoitza beraldean, edo zer? Elkarrekin, dana. Bai, hori da politena, eh? Hori da polita, bai, hori da. Zer media dara mazu, zen bakarra izan? Guzti dut bat, bakarrik. Bakarrik? Bai, eren dela bi urte edo, Bielsarekin. Eguerdietako amabien edo izan zen, gara ipena edo. Bai, uran dia izan zen. Bai. Gainera reala, hasi joan, oitzen amabietan jokatzera, eh? Zepigarren maia zenbat urte gizituen, eh? Lau gizituen, bai. Beste urte horiek gogoratzen dituzu, Zubi Aurreren urteak edo Josep Etxeberriaren fitxaketaren urteak. Horiek ere urte gogorrak, afizioen artean. Direktiben artean behar bada bai, baina gure artean eso. Zase egin behar izan duzu esarrea lortzeko? Ba, erraleko zale bat hartu diguan. Bai, eh? Zartuko gara erraleko zau guztiekin. Zazpi ordu itxaroten. Dakillan, eo, zer? Amar terditan, joan ginen. Zama meseko dakillara, ez? Eta zema balio du, haizu? Berrogei euro, eh? Bai, asko da. Akareiak nola duden ikusita. Baina, bueno. Tiru ez obrandeko Bilman, hamen ez problema harik, hau. Horra, jo, eurri, apurretiru emoteko gura gu bertan erosi, hamen erosi birretan. Ez, bokatak ekarri ditu guztio. Bokatak etxetik, ez? Konsumitzera justoa, ez, Donostira. Da, Donosti, ez, da Bilbo. Athletic ikire gazten da bau, siur. Bai, kontxara jongo gara? Ez doko tiniuak udarik, bai. Bueno, kamarekin itxarango zaituztegu, eh? Egon, bertan egon gehiago. Zuregatik ere sinatu du, eh? Zuregatik ere sinatu du, eh? Ez da, nik ez da tezer sinatu, eh? Eta lehen geltokia jasen dira zuzeina, eh? Bai, asieratik, joango gara hemengo taberna batera, zazpikale ditzen da. Donostira iritsi berri eta jadanik nostalgia zuri gorria piztu zaizu, eta zazpikale taberna. Bai, ahi dira, zazpikale tabernan Donosti erdian. Bai, norka esan bartzuen, eh? Donosti da lako taberna batean bartzenik. Gua dakizu, Athleticoa gileko guztitan gaude, orduan. Zein da zuen peña? Zazpiak bat. Ez un futbolin. ¡Aupa Atleti! Bueno, taberna las hartuko gara, nolako giroa dagoen ikustera. Venga, ánimoa. Ikuskorra izanik, alako taberna nola montatzen da. Athletic salida naizelako, claro, kriterio da gateta. Anoeta modules. Ai, ez, anoeta futbolina, eh? Ia golen baten Athleticoak marketa dagoe. Aurko derbi, alako izango da, ez? Arboean bezala. Ba, oso putzi gauz, eh? Gaur egun pasa, giro zona, eta gero garrantzitsuna, da irabestea, osake, a ber. Pintxo Gipuzkoa bat edo? Gozari. Gozaria, eh? Gozaria kalimotxoarekin. Kalimotxoagaz, karo. Hori era Bilbotarri izatea, hori zigilua da, eh? Karo. Bilbokoa. Beraz ikusten duzue, giro zurigorria, giro Athletic zalea, Donostira edatu egin da, eta berdin jarraituko dute. Derbia eltzen den arte, gaueko sortziak arte, beraz, ea nola da hori? Beti zuregin! Athletic, beti zuregin!